ez beti da ez, nik ere hau jartzen du zerbitzuzet oso importantea, ni nahi badut bai, eta nahi badut ez. Eta agresibidade hori ere bai, eta indar hori ere atera behar da. Eta ez dakienak ezetza onartzen, horri ere bai zenbatzen ezin da. Ulertzen zaitut, amorrutik eze, konpasiotik, ulertzen zaitut, baina ezin da. Eta badakit oso gorra dela, eta badakit sufritzen duzula, baina ezin da, zein berak ez du nahi. Orduan hori ere importantea da, zati bat oso importantea hemen dago. Eta nola lagundu psikomotrizia egelan, pues hori agresibidadea ikasten ongi bideratzen, zenbat eta txikiagoatik hasi agresibidadea jolasten, eta hori dena modu jolasean ateratzen, ikasten dugu ere bai, kudeatzen agresibidade hori. Eta elkar bizitza horretan, gatazka dauden enean ez dut nahi, pues modu ezitzaile batean ere bai bideratzen.